duten hizkuntza bakar hori. Garai eta garaituak, 39-tik gerozko pentsamenduak, odolez idatzitako historio faltsua, gure arbasoen hilobi galduak. Loreak moztu arren, udaberria zindaten. Berbiztu nahi duten gudaz askatasuna ukatzen zuri sinestaraziz. Gezur bat mila aldiz egin bihurtzen dela azkenik. Egia eta gezurra aspaldi ito ziren komunikabideen itxasoan. Manipulazioa armarik gabe hiltzen duen terrorismoa.